Bueno, egia esan asteleenetikan, minak nahiko pasatan, nik uste aurreko asteburun nahiko mejore ona eukizula, eta, aste guztien zehar pixkate lana egitzen ju naiz, pixkate progresiboki, eta alde hortatik, ondo hain nahi sentitzen, eta, nik uste mejore indi joala. Bai, egia esan, alde hortatik, lezio gino izestia ongietu horri, baina, aste bete jai eukita, egia esan nahi paroia ondo torri zaitela, eta, nik uste rekuperatzeko balio goitela. Hombre, dudik gabe, irabaztia ez, azkenian bai aste bete, urrungo azten partidoki, urrungo azten jai euki, dudik gabe, irabazita, hastiak beti egoki guaia, ambiente aldetik, konfiantza aldetik, gauza guztien aldetik, eta du gabe, partido, aste uruntan partiduk euki ez da, nik uste, bi aste horretik eukita beti irabazita, lasaia hartzela ez. Baina, azkenian nik uste, profesional gara, talde hortatik, urrengo partidu behira jarri berteula, eta lan esegi berdeula, bai irabazi, bai galdu, azkenian, nik uste ez asko aldatu biherre alde hortatik. Nik uste ondo dala ez. Bai, jada, etxian, nik uste joko maila ona egala ematen, eta kaso garrantzitsuna emaitza gatatzen egala, ez? Kanpon akaso falta zaigu, nik uste, kanpon ematen egean joko mailatik ni bentzaten preokupatuta, nik uste taldeak partidu honak egite ditula, eta gehien preokupatzen dena kaso hoxe da, ez? Emaitzak ez ditugula atatzen, baina, nik uste joko maila hildo beretik jarraitu berdula, eta batez anoetan, joko aldetik ondo gabiltza, eta batez emaitza hona atatzen egea, ez? Hortu nik uste taldea urrengo partidu behira bintzat konfiantzak indaula.